Lekua ikuspuntu aldetik, osea, bista aldetik izugarriak, barreneko terrazak eta kanpoko irtera, sarrera irterako plazak eta eske dago gaurko eguneratua ikusten donik, eguneratua eta oso txukun, oso ondo jarria. Da, erakargarria baita ere. Da, izugarrizko azertua iruditzen zait gazte umetxoen zentrotik Onutzeko plazoletara etortzea, hemengo jendeari izugarrizko bizia ematen dio, ilusioa ematen dio. Ume horiek Gorrutza etortzea goizero, bati bat niri izugarrizko poza ematen dit, baina bati bat nik konturatzen naizen bertan bizi direnan jendean gaitik. Izan dela puntazo bat hori hemen azaltzea. Jatetxea eta tabernak bizia ematen du. Bizia ematen du, bai bistarentzat eta bai sozialki harremanak izateko oso ondo dago. Eta inkluso egun batean zeozer menua jateko ere txukun eta oso ondo. Horrik ematen du bizipoz bat, kaleko bizia ematen dizu. Eta umeak horre jolasea etortzen dena ematen dizu bentzat bistarako alaitasuna. Bizimoduan esaten den, bizipoza.